Kaixo lagunak, Borbor Aiaraldeko feminismo elkartetik eskualdeko emakume referenteen gida didaktiko bat nahi dizuegu aurkeztu eta kontatu bideo honen bitartez. 2023an abiatu genuen Aiaraldeko emakume referenteen maparen proiektua, parte hartze prozesu baten bidez, tokiko 60 emakumeren ezagutzak eta lorpenak datu base batean islatu genituen, ondoren mapa edo poster formatura ekarri izan duguna, eta aurten DBH, LH-ko 3. zikloan edota batxilergo zein euskaltegietan lantzeko ikas materiala prestatu dugu. Gida didaktiko honek 16 orri ditu eta bertan azaltzen dira egitasmoaren kokapena, helburuak, eman beharreko urratsak, ariketak ikase etapaka egokituta eta horiek osatzeko behar duzuen material guztia. Modu horretan, belaunaldi berriengan emakume referenteen ikuspegia, iruditegia, ezagutza eta aitortza soziala handitzea bilatzen dugu, modu ludiko eta pedagogiko batean. Nola lortu dezakegun hori? 6 ariketa edo dinamika proposatzen dizkizuegu. Lehenbizikoa, nire bizitzako erreferenteen zuhaitza osatzearena da. Oso sinplea da, enborrean bakoitzak bere izena jarriko du eta bere bizitan zehar ze pertsona izan diren esanguratsuak idatzi beharko du paperean. Zein da helburua? Genero ikuspegia txertatzea eta gerora ikustea zenbat diren emakumezkoak, zenbat diren gizonezkoak edo ez bitarrak edo beste genero identitate batekoak. Era horretan ohartuko gara gure iruditegian eta referenteetan zenolako tokia edo pisua duen genero batek eta zein ez duen besteak. Bigarren ariketa, nire herriko edo eskualdeko emakume referenteen mapa osatzea da. Horretarako poster bat izango duzu eskura, eskualdeko maparekin, eta atzealdean, lehen esan dizuegun bezala, iaz egindako ikerketa prozesu horren 60 emakumeren informazioa edukiko duzue, ariketa osagarri gisa. Zein den egitekoa? Bakoitzak bere zuhaitzan idatzi dituen emakume referente guzti horiek eskualdean Urduñan, Artziniagan, Aiaran, Laudion, Arrankudiagazoion, dagokion herrian kokatuko ditu eta zergatik den inportantea berarentzako kontatuko du. 3. eta 4. ariketek Euskal Herriko emakume referenteak edo eta mundukoak dituzte hizpide. Karta formatuan hainbat informazio emango zaitzue eta emakumei buruzko ikerketa bat egitean datza proposamenak. Bakoitzak nahi duen pertsona hautatu edo eta berri bat bilatu, informazioa apilatu eta gainontzeko ikaskidei kontatzean. Baina ez hori bakarrik, karta jolas batzuk ere bai ekarri ditugu. Erabilera modu askotakoa izan daiteke. Karta horietan Euskal Herriko eta munduko emakume esanguratsuak agertuko dira, baita euren ezagutza edo lorpenei buruzko hainbat pista edo eta datu ere. Nor da nor jolas klasikoa, bikote jolasa, tabu gisa, karta kokotean jarrita galderak eginez asmatzea, bakoitzak irudimenetik baietz iruditegia irauli. Eta azken proposamena, sortu zure karta. Horretarako, txantilloiak izango dituzue, aurrez egindako ariketa horietan identifikatutako eskualdeko eta inguruko emakume referente horien informazioa sartu eta beste jolas berri bat sortzeko. Eta beste eskaera bat ere egin nahi dizuegu. Egiten dituzuen erakusketa, karta berri edota kolas guzti horien argazkiak Borbor elkartea abildua gmail.com helbide elektronikora bidaltzea. Modu horretan guk ere abiatutako ariaren segida jasoko dugu. Aipatutakoak gida pedagogiko honetan jasotako ariketa batzuk baino ez dira, baina beste ekintza osagarri batzuk ere bai modu erraz batean garatu daitezke. Esate baterako, egunkari, aldizkari edota norberetzeko albumetatik hartutako emakumen argazki horiekin, kolas bat egitea edota solasaldi gisa ikasleekin galderak eta prestatuta edo zein emakume esanguratsu edota erreferente zuen ikasgelara gonbidatzea. Guzti hau LH, DBH edota gazte zein helduekin lantzeko azalduta topatuko duzue gida pedagogiko honetan eta azkenengo horrian balorazio fitza bat ere bai. Modu horretan elkartetik zuen iritzi eta ekarpenak pilatu eta datorren urtean proiektu honi ze lanketa, ze formatu eman erabakiko dugu guztion artean. Hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko zuen elkarlan eta prestutasunagatik eta jarrai dezagun Aiaraldeko emakume referenteak sustatzen.